Zorionak asteburuko bigarrena eta gaurkoa siakaso atzoko baino bizkat handiago, Lizarra klasikoa, aurten berria bada ere egutegiko lasterketarik garrantzitsuenetakoa zen, eta maixotasunez irabazi duzu, ez du akarri baita ere ekaini 5. postuarekin talde bezala garaipena lortu duzu gaur. Bai, egia da atzotik oso ondo etorri gala, zankak fresko genezkala, eta zuk esan dezun bezala kalendarioko egutegiko karreraik igual importantenetako batzala hemen Euskal Herri mailan. Eta, bai, oso gustoaz, oso ondatea zaigu taldeko estrategia, ekain baita oso fuerte zijoan. Gero nik atake horrekin lortu dut aurrea pasatzea, baina, ja horri indarrak nahiko justu zijoazin, eta, lortu deu azkeneko murun biok batea koronatzea. Eta, gero hor juntatu geha pixkat, eta aurrekoa harrapatu jau. Eta saiatu geha ekainekin pixkat sprint horta antizipatzen, ze azkenen igual beak ez dauka velozitate punta hori ez, nik daukatena. Baina, ez da posible izan, eta, gero nik sprintan irabazteakin oso guztua. Esaldia inandia egin denean eta renta hartu dutenean, ez dakit urruritasun puntu bat izan dezuen, edo konfiantzatzen dekaten zegoen indarretan groszineko igoera bikoitzan lezamen eta eraulen. Bai, azkenen pentsatuta genekan ez, hasierako buelta hundioi lasa egitea eta gero puerton jotzea. Eta hoxe, nik uste oso fuerte jodetela eta gero harrapatu igutenen ekaine jodu oso mugimendu hona izan da. Eta gero hortik aurrea nik pixkat gogok nezkan ez, aurrea juteko, ze azkenen indartxu zaudenen eta pelotoien zaudenen gogok eukitzituzu aurrea juteko. Eta murune atakatua eta ikusiet beste bakeko batekin jo naizela eta oso guztua. Zakitzen dagoa zenun, zuk irabazte edo ekainek irabazte? Nik gustuago hartuko nuke biok batea iritsiko bagina eta egia esan beak irabaziko balu, ze azkenen nik urte hontan amazkit garaipen batzuk, baina beti ezin da nahi da nahi, hasi oso guztua. Horemak. Eskerrik asko.